Dentro de la línea de fisioterapia clínica destacaría dos proyectos. El primero está dirigido a entender mejor los beneficios que pueden ofrecer las terapias dirigidas con exoesqueletos en la población de esclerosis múltiple. Trabajamos también en un proyecto dirigido a desarrollar una contera inteligente que nos permita entender cómo se usan las ayudas técnicas, como por ejemplo las muletas. La otra línea que me gustaría destacar es el diseño y la evaluación que hacemos de programas de fisioterapia perioperatoria. En él nos permiten reducir, por un lado, las complicaciones pulmonares postoperatorias y mejorar los resultados de las cirugías. El robotizar la marcha nos permite reentrenar a los pacientes durante más tiempo, con más intensidad, e iniciar el tratamiento de una manera más precoz. Y por otra parte, el sistema de análisis de movimiento con electromiografía de superficie lo que nos hace es testar de una forma mucho más precisa lo que hasta ahora se hacía con escalas de valoración menos objetivas. Investigamos sobre los problemas de la columna vertebral. Sabemos que el dolor de cuello y dolor de espalda son las principales causas de discapacidad en el mundo occidental y nuestro trabajo es investigar sobre las causas desde un punto de vista de las alteraciones estructurales, la hiperexcitabilidad del sistema nervioso central y las disfunciones motoras, así como la búsqueda de tratamientos más efectivos para estas dolencias. Hainbat ikerketa burutu dira kirolaren inguruan. Batzu bakarrik aipatzearren, korrikalari talde bat etorri zen ikerketa batean parte hartzeko. Korrikalari horiek entrenamendu intentsu bat egin eta gero, 3 fisioterapia teknika ezberdin aplikatu egin zitzaien. Alde batetik masajea, bestetik tekarterapia eta hirugarrenik urrotzetan sartu behar ziren korrikalariak. Horretaz aparte eta antzeko hildo batetik, eliteko atletismoko martxadoreak etorri ziren laborategietara beste ikerketa batean parte hartzeko. Beste ikerketa hildo garrantzitsu bat izan dugu, zeinean bai futbolarietan eta baita ere saskibaloi jokalarietan aukeraketa prozesuarekin eta elite mailara heltzeko dituzten aukerekin. Azkenen urteetan ikerketa epidemiologiko egin dugu lesioen inguruan bai gizonezko zein emakumezko taldeetan. Fisioterapia eta futbolaren erlazioa nahiko jakina da eta nahiko argia da, azken finean futbol profesionalean eta maila hauetan ahalik eta hoberen egon behar dute gure jokalariak. Eta horretarako lagungarri izan gaitezke lesioak ematen direnean ahalik eta lasterren eta ahalik eta hoberen buelta daitezen, baina baita egunerokotan lesionatuta ez dauden jokalari horiekin ahalik eta hoberen egon daitezen partidu horretarako. Walking football deitzen den kirola sortu egin da. Bideratuta dago adineko pertsonentzat. Bizkaian talde batzuk sortu egin dira eta ikerketa bat burutzen ari gara jokalari horiekin. Sartzaroaren arloan, ariketa fisikoak pertsona nagusi zaurgarrietan dituen eraginak aztertu ditugu. Ikerketa hau errehabilitazio geriatrikoko esparruan burutu da. Emaitza deigarrienak, nutrizio egoerak batez ere paziente traumatologikoetan eboluzio funtzionala eta fisikoa baldintzatzen zuela ikusi genuen eta beste alde batetik nutrizio egoerak ere erortzeko arriskua eta altan etxera bueltatzeko aukerak murrizten zituela antzeman genituen. Egoitzetan bizi diren pertsona nagusietan ikusi dugu indarra, oreka eta erresistentziaz osatutako programa batek onura handiak eragin dituela. Arlo fisikoan, psikologikoan, kognitiboan eta bizikalitatean. Eta baita ere, hilkortasuna eta erorketak murriztu ditu. Egokiena izango da partaideei hitza ematea. Ha sido maravilloso porque empecé, yo no me tenía ni las paralelas, era difícil, era duro porque es que no me tenía. Y sin embargo las paralelas ahora ya me quedo terminado. Muy beneficioso para las personas como yo, por ejemplo, que estamos inválidos, pues hemos salido andando y imagínate si hemos ganado.
A mí me ha venido muy bien, porque tengo 3 operaciones de cadera y mejoré bastante. Una cosa es que andes y que te sientas segura o a que andes tambaleándote. Uy, mañana tenemos gimnasia, contento. Positiva totalmente, pero tenerlo no seguro, ¿eh? Bestalde, beste programa bat ezarri genuen ospitalizazio bat jasan zuten pazienteetan. Programa honetan ere, emaitzak oso onak izan ziren. Hasieran, partaideen 60% hauskorra baitzen eta aldiz bukatzerakoan ez zegoen hauskorrik. Bukatzeko aipatu, minbizia duten pazienteei programa bat ezartzen ari gala. Programa hau martxan jarriko da hilabete honetan eta espero dezagun ere emaitza onak izatea. Lan arloko ikerketa lerroaren barruan hainbat proiektu desberdin daude, baina guztiek amankomunean dute beti langilearen osasuna, egoera muskuloeskeletikoa, psikoafektiboa eta bizikalitatea hobetzea. Proiektu baten helburua, 3. adineko egoitzetako zaintzaile profesionaletan, era telematikoan aurrera eramandako ariketa fizikoko programa batek izan dezakeen eragina aztertzea da min muskuloeskeletikoan. Baita ere, egoera psikoafektiboan eta bizikalitatean izan ditzakeen onurak aztertzea. Honez gain, 3. adineko egoitzetan, zaintzaileek duten min lunbarraren prebalentzia kontuan izanik, ikusi nahi da exoeskeletoak ea erabilgarriak diren eta bestetik lunbarraren min hori jaisteko gaitasuna duten. Frogatu da aspaldiko partez desgaitasun intelektuala duten pertsonek pairatzen dutela zahartze goiztiar bat. Gure helburua proiektu honetan izan da interbentzio batzuen baliogarritasuna frogatzea. Adibidez, frogatu genuen pertsona hauen mugimenduaren kalitatea, funtzionaltasuna eta oreka hobetzen dela. Ikertzen ari gara lehenengo sektoreko langileriaren arazoak, bizikalitatea eta lan egiteko gaitasuna. Adibidez, ikertzen ari gara arrantzaleek dituzten arazo muskuloeskeletikoak euren jarduera dela eta.